Dira. Eta, baserri baten ondoko fruitu arboletan sartu ditzen. Eta antxe, zuaitzatetik, otarra betetzen hasi ditzen fruituz. Eta lehendabitziko fruitua? Momentu bat, zuen irakaslekin izan da. Zer gertatzen da Koldo Michelena ikastetxe honetan. Norbait, aida, zerbait gaixo egiten. Ikastola guztietan esan diate, zuaitzetik, akabide frek bat, arreutan, ganetan, zuzendariak izona, eta beste zuaitz batetik hartu dituen no le físico de su pensada bota. Sentate, patrulla cariño padre. No le físico da pensada bota. Ah, porque mañana no le físico da, baina guay no le físico de su. Su zertzea, astia los orguines, zertzea zu. Limoiak Euskal Herrian eta limoia, laranjak eta limoia daude, hor, Valencia, baina batean, baserri ondoko zuaitz baten atzetik, animali beldurgarri batean. Baserriko animali otsoa! Baserriko animali otsoa! Haundia! Beltza! Adar zorrotza! Zena! Eta antxea saldu zen. Zezen beldurgarria. Goizatzetik danak beldurtzeko gogoz eta ez kasein gode gordon, nahi badezu apatxi, pui bat kontatu du. Bale, tani kontatuko diet bedeaiei? Ados. Azein pui politan egizten zuen? Begira, bazen behin? Animali bat, belarri, ondia zituen. Elefantean! Otso berriz! Xagua! Edo gazta bizkotxo, kotxo. Baina bizkotxo de txoko ez, gazta.
Xagua bere amoiketako ingo zuelako bere txera jontzen kantari. Txarro gorritu duk ditzena. Baina ez zuen ikusi, lurrean zegoen harria, eta harriarekin estropos, erori gitzak. Eta gazta hotik erori zitzaion. Orduan, Ontsa, etorri zen, ikuien ez da Ontsori. Zu pizka pesada, zera, Eta zuaitz batetik, basoko txorik beldurgarrienak zabaldu zituen ere bat. Nola duzu izena zu? Izasko? Asun. Txoririk beldurgarriena lehoia. Zure delako da? Urraianek bai, Bai, Asun. Nio, gauza, oporretan Basoko txoririk beldurgarriena. Egoak zabaldu zituen, eta Xaguari gazta lapurtu egin. Robatu. Hori ikusi zuen. Asko launak eta esan zuen. Lagunok. Beleak egin duena ondo aldago. Lagunduko diego xagutxoari? Entzuna dut bere jauna, basoan dauden txorietatik, lumarik edarren adituzunez zuztabela. Egi alda hori. Eta ikus dezagun ba. Eta beleak? Arroko zite lumak eta... Entzuna dut bere jauna, basoan dauden txorietatik, egalderik polenena, zuk egiten dituzula. Egi alda hori eta beleak. Ikus dezagun. Zabaldu zituen beleak eguak eta... Egali poli eta astoak esan ziren. Entzuna dut, asto jauna. Basoan dauden txorietatik, katurik edarrenak, zuk egiten dituzula egi alda hori. Eta berak, entzun ditzagun ba. Asto madarikatua. Oraingoan adarra jogidatu baino horrengoan. Mozko kajango zaitu. Eta belea zerre, egaz batzen. Eta astoa, urbildu zen xagutxaren erak esatzen. Hemen dago zure gazta. Eta xagoa esatia. Gazta! Elkarrekin jantzitea. Eta bai. Eta gazta elkarrekin jantzitea. Eta egun hartatik aurrea, astoa. Eta xagoa lagun handia dira gustatu zaizuen. Aizu, zezenko, azinko hipolita! Bai, buena pasuz egite oso begiantea. Ni hemen gerituko naiz behiekin larrean. Kontuz nire kakaplastegin, Baserri ondoko fruitu arbola dutzik, eta oinez mandangora basoan zartu nintzen. Eta basoan, landate eta soitzetatik fruitu gehiago hartu nituen. Adibidez? Maxusta! Bentzak oso goxuak, gorriak ezan ematen dutelako kakarien. Kontatu gozote honen batean. Beste zaiz bat egin? Pikaletik hartu nituen? Intxauka! Eta beste batetik? Kastaina eta molinean egiteko. Eta koskotik basoan zeak jarretu.
otxo. Nahi duzu otxoa eta? Galazi, zein da zure irakaslea? Asun edo? Marijo da? Eta gero ze, ateako dut otxoa eta jungotzera Marijo!
Eseri. Ni txoi, ni enezitzen. Nola duzizena? Sua. Ni hona etorri nizu zuria kontatzea. Esan jazute katua, etzeon. Atea ere hoia, eta ez du bario, bale, ados. Atera de katua ez du bario, xaua beldura natar ez dutelako! Xagua joten zirenean, gaztasariak harrapatzea, katua saldu eta su! Eta aktualeak zartzea zatu eta ordu katua saldu da! Eta baita ere, ogi papurra lapurtzea joten zirenean katua saldu da! Orduan, erabaki zuten, etxe hartotik joatea! Baino! Xaguri! Indartsuena! Xaguri! Indartsuena! Ausartena! Erraldoiena! Eta guapoena, esan zuen! Laguno! Ni katuari! Zintzarria jarriko diot! Siestan dagoen. Garazi! Katua da. Harriko jo, zintzarria? Katua esnatuta. Saiatuko naiz! Berriz, naiztelako katurik gitar superrato! Garazi. Katua lo aldao. Ezin zaio zintzarria jarri katuari! Ezin zaio jarri katuari zintzarria! Oazen mendik eta erak iztuten maletak egin zituzten. Eta maletak sartu zituzten pijamak, teke, iberoia, mutibatu. Orduan, Xagu txikienak esan zen. Ni jarriko diot, katuari zintzarria. eta besteak esan zuten. Nola jarriko diozu oso txikito bat zeta? Bai, baina ni azkar bai. Bestea ere? Nola jarriko diozu? Ni txikitito baina, azkar ben. Begira.
eta poz-pozik, nire otak hartu, eta basautzi, eta metikuzako harrietan asinikan. Beste puntua notzen. Eta hartu dituen? Perretxikoa! Eta alboan zeuden? Hau zure gana, tira, bihotz ondiko, eta beton zuri klasea, hau da, gamita, ediko tegoa iritzeko moguan, zure nahutzea, aberezu, perretxikoa eta onjo beltzak, desberdinak dira, hauek puntukoa bizibia eta hauek pasaran agatekue, oso goxuak, bale? Agara koteo, oso ondo. Eta, opa gabetetan, eta trikoa, ebarriz, garrantzitsuena egin behar dena, egin berenun mendian. Eta da, ura eratea. Utziko nezute ura eraten? Bai. Honetxe ura. Fresko, etxetik edan ez. Edan, edo izketan eta izketan nahi nez, eta hor. Bai, freskoa. Ez? Bai, freskoa. Hortza egiten dut, freskoa. Baina ez da gura. Nola ez da laura. Ez? Arko gara. Marizorgi, atzo atzelarren indiatzen dira. Ez, hori arko gara. Nola izango da argoa? Oso zaila dira. Bira eta bira. Eta zer esan nahi duzu, bira eta esan ezkeo ura argoa bihurtuko dela? Bai, noski. Nik ikusi beharra daukatu. Ordu bira eta bira? Bai. Bira! Argoa! Hauz magiko hartu dut. Hartu hauz magikoak!
Namutila? Ander. Zer zori zaten, ni hemen zain dugutu tume arratetxo bat, eta ez da etortzen hemen abasoka popa, Ez parte hartu, ez hauz magiko, ez ezer. A ver, Asun, Mariko, serio pixkat, Hartu! Hori dena gandok! Eseri, lurrean eseri. Hartu hauz magikoak, Mariko, Asun, Ander. Hartu hauz magikoak, Mariko, Asun, eta Ander. Bat! Bi! Tabiru! Bila! Bai, kontatu jazipio eta nik etatuko diet beraiei. Arizagin, niri ez eman musurik, bale? Arizagin, ez emateko musurik. Niri ez eman... Zeruan, bilagun. Elkarren laguna izan, eta ezin. Bat? Eguzkia. Eta bestea? Laino bentza. Zeruan eguzkia dagoenean, alda laino bentzari. Eta laino bentza dagoenean zeruan, eguzkia beri alda. Hori da gertatzen zitzaiena. Nahi zuten, elkarren lagun izan, eta ezin. Eta horregatik, zorgina tristatuta eta unkituta, erabaki zuen biak biltzea. Eta horregatik, eguzkiari deitu zion. Eguzki jauna, egon zaitez. Aiako harritan, ostiralean, arratsaldeko 5:00. Eta laino bentzari, WhatsAppa bihurtu zion. Ezanez, laino bentza, egon zaitez, arratsaldeko 5:00, ostiralean, Aiako harriko gainetan. Eta la sintzen zuten dira. Entzun ondo, mutilak! Entzun ondo! Eta la sintzen eguzkiak! Eta laino bentza, Aiako harritan, ja? Bai? Aiako harritan, arratsaldeko 5:00 bildu ziren. Eta orduan, eguzkia laino bentza ikusi zuenean, indartsu, dir egin zuen. Eta laino bentzak, pozarren jazetan, negar egin zuen. Eta biak, natural dagoen gauzarik ederrena sortu ziren. Ostadarra! Eta zorgile ikusita ostadarra esan zuen. Zuek, eguzki eta laino bentza, ostadarra sortu ez eta nik opari bat egingo dizuet. Eta ostadarra, entzun ondo, garrantzitsua baita. Ostadarra lurrarekin ikutzen duen tokian, altxor bat jarriko dut. Eta zorgina hasi zuen, ostadarra lurrarekin ikutzen zuen lekuan, altxor bat jarri zuen. Gustatu zaizuen?